Euspot aintzindaria da Euskal Herrian euskarazko sorkuntza publizitarioa lantzeko sortu zelako eta sorkuntza euskal sortzaileen harrobiaren erreferentetako bat bilakatu delako. Hortengo Euspot lehiaketaren lema da, zientzialari eta ikertzaile izan nahi dut. Euspoteko helburu nagusia izango da 30 segunduko iragarki bat sortzea bokazio zientifiko eta teknikoak sustatzeko. Gazteengan zientziarekiko eta teknologiarekiko interesa eta grina pizteko, eta inguratzen gaituen munduaren eraldaketan aktiboki parte hartzeko. Asko izan daitezke arrazoiak, STEAM edukietara edo STEAM bokazioetara gerturatzeko, eta azken urteetan hainbat ekimen martxan jarri ditugu bokazio zientifiko eta teknologikoak sustatzeko, eta pentsatzen dugu erronka honek ere norabide horretan asko lagunduko digula. Mendikan deialdia egin sortzaile horiei, Euspotek sekulako sariak ematen dituelako, 3.000 euro baino gehiago banatuko dira saritan, 6 kategoria ezberdinetan, kategoria nagusiak, erolan honenak 1.000 euro jasoko ditu, maiatzaren 29 arte dauka jendeak lanak aurkezteko EPA. Pozgarria da gainera, 12. edizio hau heltzea. Bide honetatik jarraitzea ikusten dugu biharrezkoa, euskalgintzan eta sorkuntza babesten da sustatzen. Ikus-entzunezkoek zelako eragina duten gizartean, zelako tokia betetzen duten eta daukaten gizartean, eta ikus-entzunezko eta gure kasuen publizitate hizkuntzaren kasuan. Estrategikoa da ikus-entzunezkoen industrian eta gazteengan eragitea. Eta kontuan hartuta ere, aurtengo gaia dela zientzia eta teknologia, esparru hortan, iruditzen zaigu euskara geroz eta gehiora biltzen dela. Sekulako erronka daukagu aurrian, sekulako lehiaketa polita, lan izugarri interesgarriak etorriko zaizkigula iruditzen zaigu, eta eskerrik asko danoi parte hartzeagatik.